Gernika Gogoratuz elkarteak, Gernikatik Mundura eta Euskal Herriko Unibertsitateko kideen laguntzarekin urriaren 3 ostegun honetan Gernika Lumoko Liseo Antzokian arratsaldeko 6:30 FMK Media etxeak ekoiztutako Urdaibai oreka bizian dokumentala aurkeztuko da. Busturialdean interes pribatu eta proiektu erraldoietatik kanpo bizitza erdigunean jartzen duten proiektu edo ekimenak batzen ditu dokumental interesgarri honek. Arkibai, Astra, Lekuek, Iparragirre, Jangurie, kolore guztietako basoak eta antzerako ekimenak. Trailerra ikusiko dugu orain, dokumentalaren proiekzioaren ostean hitzaldi solasaldi izango da eta proiektu hauetako ordezkariek euren egitasmoak aurkeztuko dituzte. Gure helburu egeizen bat da Urdaibaiko arkitektura alternatibak plantietie eta horren inguruan hausnartzio. Era el Loro Verde, cada 35 años más o menos, pues pum, un buen golpe, un buen empujón a la economía familiar. Usaina, jantokitik urtetan zan usaina bezberdina zan. Egin dugu plataforma bat, non eskualdeko eskola guztiak sartuko zirela sistema horretan. Zenba milaka menu dira egunean. Bagetezkoen kaja bat letxuin igual euro bat. Onja, eskolara erutezu eta por lo menos aberaztu izara itxe, baina por lo menos errespetu apor bategaz pagetetxue. Pausuete monda dena oso, na. Oztopo batzun aurrien edo ezintasun batzun aurrien saiatzen dela zerutik jeusten ez dien gauza horrek beren kabuz sortzen eta nik uste Gerniken hori pasezala. Vamos a tener los bosques que primero deseemos y que segundo trabajemos por tener como sociedad, no una o dos personas. Igual esto geuk hartuko, que lo cogerán nuestros nietos o bisnietos. Igual beste rentabilidad klase bat denpora gia ora. Nortutie beste baso bat, ez da? Frogatzen da, behin da berriro, dizberdinak izan da, elkarlanean egiten badugu lan, ez gaitu izan da gelditzen. Ezin dugu lana itxaroten egonia erakunde publiko batek konpontzen dizkigula erasoak. Uste dut, hemen eskualdin badauzela erregintza maien minbriek eskualde honen inertziz buelti emoteko oinarriz. Hori etxi esaten zunien da, hori identifiketa sentitzen garelako, horregaz ja involukreta sentitzen garelako, eta etxi ez dizela labormak gu bizaren logelakoak.